Kaixo, egunon, arratsaldeon, gabon, dena dalakoa, nire izena Anez Ugaza da, eta jakingo duzuenez, Maili Urkijo eta Maili Gutierrezekin batera ari gara grabatzen euskarazko abestien gitarra bideotutorialak. Gaurkoan ikasiko dugu zetaken zeinen ederra izango den. Perez ez da kanta oso zaila, baditu akorde gutxi batzuk, kanta osoan zehar errepikatzen direnak, eta gero ikasi beharko dugu akorde horiek letrarekin eta erritmo batekin uztartzen. Orduan, hasiko gara lehenik eta behin akordeak ikasten, eta geroago ikasiko dugu ritmoa, eta gero letrarekin nola uztartu. Orduan, egin beharko dugun lehenengo gauza izango da gitarra afinatzea. Ederto, gitarra afinatuta, nik neite kasuan erabiliko dut zejila, Zejilak balio du akordeak aldatu gabe, kantaren tonalitatea aldatu alizateko. Orduan, jakin behar dugu ze tonalitatetan gauden eroso, grabetara eta agudoetara eroso heltzeko, nik nire kasuan adibidez jarriko dut 5. trastean. Horrela, akordeak aldatu barik, tono aldatzen dut, eta horrela erosoago heltzen naiz kantaren parte guztietara. Orduan, zejila barik izango litzateke akorde bat adibidez. Eta zejilarekin igota 5 traste, bai? Erabiliko ditugun akordeak egiteko, bi atzamar txikiak ez ditugu lekuz aldatuko. Izango ditugu lehenengo bi soketan, 3. trastean. Eta hau ez da aldatuko, kanta osoan zehar. Eta beste bi atzamar hauekin jolastu beharko dugu. Ados? Orduan, izango ditugun akordeak izango dira. Hau, finko mantenduta beti, mi menor, septima, do, antzeko bat, sol, eta re gehi fa sostenido, baina re izango litzatekena, Orduan, jokatu behar dugu bi atzamar hauekin akorde aldaketak egin alizateko. Ados, akorde hauen era simplean, nahiago baduzue, izango litzateke. Mi menor, do, sol, eta re. Baina nahi baduzue, toke pixka bat erakargarriagoa edo pixka bat ezberdina jarri, nik gomendatzen dizuet akorde aldaketatxo hori egitea, Da praktikatzea eta baditugunean akordeak hasi gaitezke kanta ikasten, Orduan, lehenengo estribilorako behar ditugun akordeak dira mi menor, do, sol. Errepikatu. Hori izango da estribilarako egingo dugun segida. Berriro egingo dugu. Mi menor, do, sol. Mi menor, do, sol, re. Mi menor, do, sol. Do, re. Ados, orduan, ahotsarekin zelan geratuko litzateke progresio hau. Zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu bat larrunen garai ardo bat zerura eroritakoen omenez. Orduan, behin akorde progresioa badaukagula, badaukagu estribillo guztietarako.
Orduan, bigarren parterako behar izango dugun akorde progresioa izango da hau. Sol, re, mi menor, do, re. Berriro ere. Sol, re, mi menor, do, re. Eta gero, azken bi bersoetarako erabiliko ditugu beste progresio bat, ezberdina, bale? Izango dena. Orduan baditugu bi zatitxo, batzen baditugu geratuko zaiguna izango litzateke. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzen edota denetan lehenengoa. Aldaketa? Gu zorionekoak gordetako ametxen kutxa irekia. Bale, zelan arituko gara erritmoari dagokionez, bale? Bueno, agian zaiena da, hori, akordeak eta ritmoa letrarekin uztartzea. Baina praktika eta praktikarekin atera daiteke, bale? Orduan, estribilloarik dagokionez. Azkar egingo dut, eta gero hortik aterako dugu zelan izango litzateke praktikarako egingo dugu mantxoa, bale? Zeinean ederra izango eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu bat larrunen, garai ardo bat zerura eroritakoen omenez. Bale, hau mantxoago eginda izango litzateke. Bera birritan, gora hirutan, eta bera beste behin, bale? Progresioaren bigarren partean, erakatsi dizuena lehen, izango litzateke beheranzko tirada bat bi akordetan, bale? Gu zorionekoak gordetako ametxen kutxa irekia. Bale, ritmoa egiteko egin daiteke puarekin edo pua gabe, bale? Nahiago duzuen erara. Momentu honetan irakatsiko dizuet puari gabe, baina gauza berdina da, bale? Hor kontua izango litzateke aldatzea akordez erritmo horren erdian, bai? Orduan. Zeinen ederra izango eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu bat larrunen, garai ardo bat zerura eroritakoen omenez. Azken bi akordeak egin ditzakezue bera, bakarrik, bale? Grabatzen ari nintzen bitartean astu ditzean komentatzea, baina erritmoek duten gauza ona da uste dizutela lekua esperimentatzeko eta kantarekin bat datozen bitartean probatzeko eta imaginaziorako leku guztia uzten dizutela. Así que
probatu gauza ezberdinak. Ohartxo bat, lehenengo estribilloa egin daiteke erritmorik gabe eta eginez akorde bakoitza beranzko toke bat, bai? Eta hurrengo estribilloetan ja erritmoarekin egin. Ados. Orduan, orain ikusiko duguna izango da nola geratuko litzateken estrofa eta estribillo eta zuek izateko gida bat bebai ea nola uztartzen den letra, akordeak eta erritmoa. Bale? Orduan, zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzalapelarretan marrazten musu bat larrunen garai ardo bat zerura eroritakoen omenez herri txikietako festetan esnatuko baina bier dantzatuko genuke plazetan sekula esantan ez bezala eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria azkenengo edota denetan lehenengua zorionekoak gordetako ametxen kutxa irekian zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzalapelarretan marrazten musu bat larrunen garai ardo bat zerura eroritakoen omenez. hau errepikatuko litzateke berriro estrofa, gero estribillo berritan, eta listo, kanta amaituko litzateke. Ados? Bueno, hau izan da zetaken zeinen ederra izango den kantaren bideotutoriala, espero du baliagarra izatea, eta eskerrik asko, ona heltzeagatik. Agur!